Baina gainera, guretzako ez dira zuzenak. Eusko Alderdi Jeltzalearen jarrera ez delako ambigua gai honetan. Eusko Alderdi Jeltzalea frackingaren defendatzaile sutsua da Euskal Autonomi Erkidegoan. Gogoratu behar dugu nahi izan eskero gaur bertan frackinga bertan bera geratu daitekela Euskadin. Gogoratu behar dugulako eskatutako baimenen 80% gutxi gora bera enpresa publiko batek eskatu dituela, hain zuzen ere Eusko Jaurlaritzaren menpe, Eusko Alderdi Jeltzalearen menpe dagoen enpresa batek eskatu dituela, SESA enpresa publikoa. Gaur bertan, Eusko Jaurlaritzak bertan bera utzi ditu baimen guztiak. Renuntzia ditu baimen horietara eta bertan bera utzi frackinga Euskal Autonomi Erkidegoan. Eta hori ez du egingo eta hori ez du egiten. Beraz, inongo zalantza barik Eusko Alderdi Jeltzalea frackingaren defendatzaile sutsua da.